Bai. Eskerrik asko lehendakari buru Andrea, egun on guztioi Urkullu jauna, egun on. Askatasunaren aldeko aldarria ez da inoiz utxala, eta gutxiago munduak, Europak, eta ondorioz baita Euskal Herriak bizi duten krisi politiko, humanitario eta ekonomiko honen aurrean. Are gehiago, beharrezkoa da aldarrikapen hori. Derrigorrezkoa da pertsona ororen eskubide zibil eta politikoen aldeko lanean eta borrokan sakontzea. Eskubide individual eta kolektiboetan. Hori erakutsi digu, azken batean Europako historiak 20. Mendean era oso oso argian, gerrari aurre egiteko bide eraginkorrena askatasunean, askatasunetan sakontzea dela. Horregatik irmoki esan nahi dut berriz ere, Ukrainak bizi duen inbasioa arbuiatzen dudala. Pertsona guztien eskubide guztiak aldarrikatuz gerraren horroreak asaldatzen gaituzten honetan. Horregatik lehenik eta behin inbasio hartan hiltzen ari diran pertsonak nahi dituzte izan gogoan. Aurrak, emakumeak, gizonak, inbasio hartan eta beste gerra askotan. Gogoan izan nahi ditudan bezala, gerra hartatik eta beste hainbatetatik ihesi doazen aurrak, emakumeak eta gizonak. Harrera herri bat gara. Harrera duina, diskriminaziorik gabea egiteko obligazioa dugu pertsona horientzat guztientzat. Harrera herria gara, ihesi joan behar izan duen herri bat izan garelako. Ihesi joan behar izan zutelako herri honetatik milaka pertsonek. Sufrimendu hori gertutik ezagutzen dugulako. Atril honetara jaitsi nintzen lehenengo egunean, beste bat gerra batzuetatik ihesi milaka pertsona hiltzen ari ziren Mediterraneoan. Eta batzuk bugana ere bazeto zen. Haien larruan jartzeko ia alegin imposiblean, Polixene Trabudua ekintzaile jeltzalearen hitz batzuk ekarri nituen, gaur berriz ere gogoratu nahiko nituzkeenak. Los exiliados no son de ninguna parte. Bere sakontasunagatik ekarri nituen, inongoak, deserrikoak. Deserria da armairu batean zabalduko duten beldurrez edo inork zabalduko ez duen ikaraz ezkutatzea. Horrela sentitu zuen Sarrionmendiak. Gu Gernikako seme alabak gara. Gernikakoak, Durangokoak, Otxandiokoak, Donostiakoak, Bilbaukoak, Artxandakoak. Suntxiketatik altxatako herria gara, bakea nahi duen herria. Gure txikian ez gara inor, krisi ikaragarri honen aldagai nagusiak lantzen diren erabaki nagusienetan, ez esparru politikoan, ez ekonomikoan, beste batzuk hartzen dituzte guri dagozkigun erabakiak. Hasi beharko dugu pentsatzen behingoz eta serio herri hau non ikusi nahi dugun etorkizunean. Herri honek ahots propioa izan behar duen munduan edo beste batzuren morroi bizi behar dugun. Hori ere agerian geratu baita berriro ere egoera latz honetan. Erremintak falta zaizkigu. Elkartasunetik haratago eta elkartasuna oso garrantzitsua da eta oso balore garrantzitsua da herri honetan, baina hortatik haratago adibidez errefuxiatuak hartatzeko erramintak falta zaizkigu. Erramintak jendea babesteko, erramintak ditugun erronkei erantzuteko. Soberaniak konpartituak diran mundu batean konpartitzeko soberania behar dugu. Baina erabaki gunea handietan itzik ez badugu ere, horrek ez du esan nahi ezer egin ez dezakegunik, egin dezakegu eta asko. Euskal herritarrek eta guri dagokigunez Araba Bizkaia eta Gipuzkoako herritarrek ikaraz bizi dute egoera, beldurrez bizten dute kalefazioa. Erregaia botatzera joatzen direnean ezin dituzte prezioak sinetsi. Energia elektrikoaren ondorioz enpresak lanera ez joateko esaten dutenean bihotza uzkurtzen zaie. Eta hemen, derrigorrez, zifra eta zenbaki asko aztertu beharko ditugu, baina oso konstiente izan behar dugu zifra eta zenbaki hoien gainetik pertsonez hitz egiten ari garela. Ukrainiatik etorrita gurean babesa topatu nahi duten pertsonak, argiaren faktura ordaindu ezin duten pertsonak, egoera hau eskandalutzat jotzen duten pertsonak. Azken batetan, beldurduta bizi nahi ez duten pertsonez, etorkizun hobea izateko lan eta borroka egiteko prest dauden pertsonez. Y aunque sea con 6 semanas de retraso, por fin estamos hablando en este Parlamento de la gravísima crisis que vivimos tras la invasión rusa en Ucrania. Euskal Herria Bildu se ha empeñado en traer aquí este debate
tras vencer las trabas de varios grupos, porque creemos que es nuestra responsabilidad, la de todos y todas nosotros, ofrecer certezas y certidumbres a la ciudadanía, porque creemos que en medio del temporal tenemos ante nosotras una oportunidad de demostrar que somos una sociedad responsable, capaz de afrontar los grandes retos que tenemos delante desde el acuerdo, capaces de poner por delante de verdad el interés común. Y hoy tenemos la oportunidad de demostrarlo y espero que no la desaprovechemos. Gaur urrats bat egin genezake norabide horretan. Ikusiko dugu urrats handia den ala urrats txikia den. Legebiltzar honek duen funtzio gorena betetzeko aukera daukagu. Hau da herritarren bizitza hobetzeko aukera. Eta hemen gaude, eta berriro esango dut Euskal Herria Bildu tematu delako, uste dugulako, egoeraren larritasunak guztiok neurria ematera behartzen gaituela. Mespretsuz hartu zuten talde batzuk ekimen hau, baita modu zakar eta batzuetan iraingarrian ere, baina gure ustez itxarotea ez da aukera bat. Egoera honek eskatzen du, momentu historikoa ongi irakurtzea, krisiak errepikatzen ari direla ikustea, krisi sakona eta denbora luzez ezegonkortasuna ekarriko diguna dela aurrean duguna ikustea. Gobernu honek ezin du erreaktibo izaten jarraitu, pandemian egin zuen bezala, beste erremediorik etzegoela ikusi arte eta behatzak gurutzatuta zain. Behin eta berriro Urkullu jauna, behin eta berriro luzatu dizut denbora honetan elkarlanerako eskua. 40 piko egun hauetan atrilera jaitsi naizen aldiro luzatu dizut elkarlanerako gonbita eta luzatu dizut elkarlanerako eskua, behin eta berriro Urkullu jauna. 40 piko egun behar izan ditugu elkartzeko eta 40 piko egun arrastakaia monografiko hau egiteko. No lo han propiciado ustedes. Ha sido Euskal Herria Bildu la que lo ha hecho. Esan bezala gure ustez itxarotea ez delako aukera bat. Lehen esan dut herri txiki bat garela. Eta zorritxarrez ez dugula leku askotan ahotsik, ez dugula ahotsik erabakigunen nagusietan. Y esta es una reflexión, este dilema cobra especial relevancia en un momento en el que se están produciendo unas manifestaciones evidentes de cambio de ciclo histórico. Esto no significa, ni de lejos lo decía antes, que no podamos hacer nada. No solo podemos, sino que debemos ofrecer seguridad y protección a la ciudadanía, exprimiendo todo nuestro potencial. Herri honek jakin du orain baino lehen egoera oso zailei erantzuten. Herri hau gai izan da ambizio politikoz, ikuspegi komunitarioz, mundu ikuskera berdinzalez eraldaketa lideratzeko. Herri honek sortu ditu kooperatibak, herri honetan egon dira auzo elkarte indartsuak, mugimendu herritar indartsuak, eraiki dira ikastolak, eta gai izan da herri hau erakundetze modernoaren bidea ez galtzeko. Eta horregatik dago bizirik eta mantendu da bizirik hizkuntza bat, kultura bat, egiteko modu bat, ekoizpen sare bat, babeserako herri bat. Herritik sortu eta herriari emateko gai izan da bere txikian, bere eskalan, praxi demokratiko eta komunitarioan oinarrituta. Gai izan behar gara, gu ere, berriz ere hau egiteko. Salbuespenezko egoera bat bizi dugu, COVID-19aren pandemiari eta honek ekarritako krisiari Ukrainiako inbazioa gainjarri zaio, eta honi aurrez aurre ditugun erronka zibilizazio mailako hainbat erronka gainjartzen zaizkio. Era gordinean ikusten ari gara, aste honetan bertan, ia horkabean, baina aste honetan bertan, nazioarteko klima panelak gogora erazi digula, klima larrialdia ez dela desagertu, areagotu egin dela. Epeak murrizten ari dira. Ispiluaren aurrean oso era gordinean jartzen gaitu honek guztiak. Aldaketa azkar, sakon eta ugariren aurrean gaude. Bata bestearen atzetik, atzedenik hartu gabe datozkigun aro batean. Horregatik esaten dugu, aro aldaketa baten aurrean ere bagaudela. Merkatu global integratuaren apostolu neoliberalen iragarpenak bata bestearen atzetik erori dira, eta hain egonkorrak ziruditen zutuinak dardar batean dabiltza. Begira, azken bi urteetan ikusi eta ikasi dugu virus txiki batek astindu handi bat emateko gaitasuna izan duela, gure bizitzak aldatzeko gaitasuna izan duela. Ikusi eta ikasi dugu kanal batean ontzi bat trabatzeak hornidura kate globala estutasunean ipini dezakela. Ikasi eta ikusi dugu gaztutu bat istearen arriskuak kontinente baten eskalako ekonomia erabat zangotrabatu dezakela.
tximeleta efektua eskala planetarioan zaurgarritasuna denboren zeinu gizara. Testu inguru ez egon korronetan gai izan behar dugu gure eskalan egoera latz honek jartzen dizkigun erronke irantzuteko. Obligazioa dugu egoera honetan premiazkoa den egoerari erantzuteko. Eta ezinbestekoa zaigu begira da apur bat zabaldu eta berandu gabe hartu behar ditugun erabakiak hartzeko. Guk gerrak eragiten duen edo azeleratzen duen testu inguru lazgarri baten aurreko babes ekonomia hitz egiten dugu. Jendea babestu, murrizketak, sakrifizioak, gerrikoa estutzea irakidokitzen duen garaian, jendearen pobretze orokortu bat aurre ikusten den garaian, bada eta etekina aterako duenik. Arma enpresen akzionunak urrezko aro baten atarian egoteko itxarapena dute. Enpresa elektriko handiek guztion kontura mozkinak irabaziak bidarkatzeko moduko parada topatu dute. Ziurgabetasun handiko egoera batean gaude, globalizazio aro baten amaiera markatzen duena. Inflazio alboratua produktu energetikoen igoeraren ondorioa da eta honek gerrak dakarren eragin ezegonkortzaileaz harago erregai fosil merkeen amaierari erantzuten dio. Eta eraberean, 2008-garreneko krisi ekonomiko-finantzarioan onartutako moneta politikaren ondorioa, interestipo oso basuekin sistema finantzarioa erreskatatzeko sortutako zor publikoarena, haiek finantzatu alizateko, aurkitzen dugu ekonomia global eta era dopatuan mantendutako bat. Eta orain, galdera batzuei erantzun behar diegu. Nola erantzungo diogu egoera honi? Ze mailataraino erantzun genezaioke egoera honi, eta ze mailataraino aurre egin genezaioke honi, orain arteko joko arauekin. Eta larrialdia arintzeko premiazko neurriak, edo premiazkoak, eta neurri estrukturalak hartzeko momentuan gaude. Desde la irrupción de la pandemia llevamos gestionando la situación supuestamente temporal mediante medidas de choque que pretendían aliviar la situación de los sectores más vulnerables. La situación derivada de la guerra de Ucrania exige ahora redoblar el esfuerzo social por proteger a las personas y el tejido productivo. Hay que hacerlo, por supuesto, hay que hacerlo urgentemente, pero creemos que no es suficiente. Debemos asumir que no estamos frente a una turbulencia pasajera, sino que nos estamos adentrando en una época marcada precisamente por la turbulencia. La excepcionalidad ahora mismo se ha convertido en regla. Además de medidas socioeconómicas de emergencia, se requiere diseñar actuaciones estructurales. No podemos salir de aquí ni con las políticas que nos han dejado en esta situación de vulnerabilidad, ni con parches temporales que, aunque necesarios, no se van a poder sostener indefinidamente en el tiempo. El esfuerzo en gasto público que requieren las medidas de emergencia no se puede sostener en el tiempo sin transformar nuestras estructuras sociales. De lo contrario, estaríamos abocados a ejecutar recortes. Aurrez aurre dugun bidegurutzea finean da aberastasuna birbanatzea edo jendartearen pobretzea. Euskal Herria Bilduren ustez hiru ildo nagusiri heldu behar zaie. Batetik merkatu energetikoaren esku hartzeari. Lehenengo premisa ezin dugu onartu, gerra izugarri bat tarteko, gehiengoaren pobretzearen bizkar neurri gabe aberasteko aitzakia izatea gutxieneko batek. Argindarraren bataz besteko faktura bikoiztu baino gehiago eginda azken urtean. Dogma liberalen neurrira, boteretsuak irabaziak optimizatzeko diseinaturiko merkatu energetikoak ez du funtzionatzen. Huts egin du oinarrizko baliabide bat arrazoizko preziotan eskaintzeko orduan. Energiaren prezioa era orokorrean erregulatzeak ekarriko luke, ez enpresek eta ez pertsonek etengabe sufritzen duten tentsionamendua ezabatzea edo bai behintzat murriztea. Botere publikoen interbentzioa energiaren prezio egonkorra lortzeko giltzarria da zentzu honetan ondorioak suntsigarriak izango ez badira. Eta ondorio suntsigarriak diodanean ez naiz ari bakarrik pertsona eta ehun produktiboari eragindako kalteaz. Atzerapenik gabe abiatu beharra dugun kargobono gabetzeaz ere ari naiz. Eta korapilo hori ez du merkatuak askatuko. Norabidea argi duten eta estrategia eraginkorrak implementatzeko borondate eta gaitasuna duten botere publikoek egingo dute. Eta hemen gaurkoz ez gara buru belarri jarri horretan, eta emaitzak dira direnak kaskarrak.
Beste alde batetik, errenten babesari begiratu behar diogu. Konpromiso politiko publiko bat beharrezkoa da, eta gobernuaren jarrera proaktiboa, eragile ekonomiko eta sindikalen arteko akordioa bat bultzatzeko, krisi honek berriz ere milaka langileren pobretzea ekarrez dezan. Según el último informe del Consejo de Relaciones Laborales, el porcentaje del PIB dedicado a sufragar los sueldos de los asalariados ha vuelto a reducirse en 2 puntos. Esta dinámica se sigue repitiendo año tras año en las últimas 3 décadas, mientras los beneficios del capital y la parte asignada a los mismos en el reparto del PIB crece año tras año. En estos momentos, pese a que la gran mayoría de las personas son asalariadas, estas son las que se quedan ya con el 47% de las rentas generadas. A este importante dato hay que sumar el fuerte incremento histórico de la inflación, que sin duda alguna está generando ya una gran pérdida, una fuerte pérdida de la capacidad adquisitiva de la mayoría de las personas y unidades familiares. Begibistakoa da, errealitate honek askoz ere eragin nabarmenagoa duela sektore batzuetan besteetan baino. Eta uste dut, hau oso azpimarragarria dela. Enplegu askoren prekarizazioa errealitate bat da, eta batez ere eragiten die, emakumeei, sektore feminizatuetan lan egiten duten emakumeei, gazteei, eragiten die migranteei, gutxi eta gaizki ordaintzeko eraguzietako saiesbideak erabiltzen direlarik, kontratu partzialak, praktiketakoak, kontraturik gabekoak, soldata arrakala gainditu egin behar da. Por una parte, necesitamos un acuerdo que garantice un salario mínimo interprofesional propio, acorde con la realidad social y económica del territorio, y el objetivo de este acuerdo es garantizar que, más allá de los acuerdos que se puedan producir en el marco de la negociación colectiva, haya una referencia mínima que ayude a revertir o, cuando menos, a minorar el proceso de dualización descrita. Por otra parte, es necesario impulsar un acuerdo que impulse la negociación colectiva y los acuerdos territoriales propios para garantizar subidas salariales que, ante el fuerte incremento del IPC, garanticen la reversión del proceso de pérdida adquisitiva y la devaluación salarial descrita anteriormente. Aberastasunaren birbanaketaz hitz egin dut orain baino lehenago gaurko honetan. Jakina da, azken urteotan bizi izan ditugun krisi ekonomiko ezberdinek oso era jarraituan bizi izan ditugunak desberdintasunak areagotu egin dituztela, pertsona aberatsak gero eta aberatsago eta pobreak gero eta pobreagoak direlarik. Gure eskalara ekarriz, esanguratsuak dira Caritasen Foetsa txostenaren azken datuak. Behar material larriak dituztenen kopurua 40% igo da pandemian zehar, eta Ukrainako gerrak areagotu egingo du egoera hau. Milaka herritarren segurtasun bitala hankaz gora dago momentu honetan. Eta uste dugu, sekulako prekarietate honen aurrean, inolako koltxoirik gabe erortzeko arriskuan milaka eta milaka pertsona daudela Euskal Herriaren zati honetan. Los propios datos del Gobierno Vasco reflejan que una parte de la población está pasando verdaderos problemas. Más de 284.000 personas tienen necesidad de reducir gastos básicos. Más de 103.000 no cubren los gastos básicos. Más de 28.000 hogares han sentido hambre. Más de 40.000 tienen problemas graves o muy graves de alimentación. Casi 40.000 personas no pueden tener una comida proteínica cada 2 días, y así sucesivamente. Eta egoera honetan, gabezia eta gabezia bizipen gogor hauek bizitzen aurre egin behar diote prezioen gorakadari eta krisi honek jartzen dituen beste zenbait erronkei. Premiazko egiten du horrek zaurgarrien diren pertsonak babestera bideratutako neurriak hartzea, berehalakoak batzuk, hilaren bukaerara iritsi eta oinarrizko beharrei ase ahal izateko, prestazio sozialen zenbatekoak eguneratuz eta babes sistemarako sarbiderako baldintzak malgutuz, eta egiturazkoak izan behar dute gure babes sistema birpensatzea eskatzen baitu egoera honek. Horregatik, krisi berri honi aurre egiteko gaitasuna izan behar dugu eta aberastasuna birbanatzeko bide erradikal bat bultzatzeko gai izan behar dugu. Hemen gauden alderdi politiko ezberdinok abiapuntu ideologikoetatik haratago jakitun izan behar dugu oso kontziente egungo sistema fiskala ez dela ari aberastasuna birbanatzen. Eta hori egikaritzeko bidea eman beharrean gaudela sistema fiskal justu batek eskatzen duen bezala.
Los datos de recaudación se valoraban hasta ahora de manera optimista. Los ingresos se incrementaban, pero no se miraba la forma de recaudar, a que el peso recae fundamentalmente sobre las clases populares, mientras que las personas más ricas y las empresas con más beneficios no aportan a las arcas públicas en la proporción que les corresponde. Los beneficios fiscales, las reducciones de cuota, los incentivos y un largo etcétera son instrumentos que atacan la progresividad del sistema y favorecen que quien más tiene no pague a Hacienda en la proporción que le corresponde. Es urgente, por tanto, plantear el debate sobre una fiscalidad mucho más progresiva y equitativa, con una presión fiscal próxima a la de los países europeos más avanzados socialmente. El debate sobre una nueva fiscalidad está abierto a nivel mundial y también en nuestro entorno más cercano. Esa nueva fiscalidad es una herramienta indispensable para la redistribución de la riqueza y tiene que incorporar aspectos novedosos como medidas que posibiliten la transición ecológica, un desarrollo económico sostenible, medidas que analicen el sesgo de género en materia de ingresos y contribuyan a combatirlo, avanzando hacia un sistema tributario que apueste por avanzar en la igualdad entre mujeres y hombres, medidas que garanticen recursos suficientes para hacer frente a las necesidades de los sectores más vulnerables, necesidades cada vez más acuciantes y a los que se debe responder desde las instituciones. Etorkizunerako prestatu behar dugu. Kaosean murgildutako mundu globalizatu honetan, ez dira asko euskal jendarteari eman genizaizkiokeen ziurtasunak. Eta zintzotasuna merezi du herri honek zentzu horretan. Arazo konplexuei erantzun sinpleak ematea, arduragabekeria dalako batetik eta irtenbide autoritario eta atzerakoietan jausteko arriskua undian jartzen duelako. Herri bezala egin dugu orain baino lehen eta orain ere urrats erabakigarriak hartzeko unea da. Eta gaur herri honi dugun abia puntuta edukita itxaropeneko seinalea emititzeko momentua da. Hau da lehenengo unea herri honetako ordezkari politikook gerraren ondorio sozial eta ekonomikoi aurre egiteko neurri zehatzak eztabaidatzeko eta adosteko daukaguna. Irtenbideak emateko garaia. Gerra batek azeleratu dituen egiturazko arazoak arrastaka daramatzan sistema baten aurrean gaude. Arazoiek gure jendarteak mehatxatzen ditu, gure kohesioa tenkatzen du eta horregatik babes ekonomia bat eraiki behar dugu. Ez da nahikoa egoera zaila marraztearekin egoera horretan jendea nola hartatuko dugun esaten ez balin badugu. Horregatik guk babeserako ekonomia sustatzeko plan integral baten premia hitz egin dugu. Neurri artikulatuak eta koherentzian hartutako neurriak jasoko dituen plana. Pertsonen babesa, ekonomiaren babesa, enplegu eta soldaten babesa eta ongizate energetikoaren babesa ardatz izango dituen plana. Herri honetan bizi eta lan egiten duen jendearentzat, gerretatik ihesi etorriko direnentzat, Euskal Herrian bizi eta lan egin nahi duen guztiarentzat. Eta hasieran esan dudan bezala, pertsona errefuxiatuak hartatzeko baliabideak indartu beharra eta azpimarratu beharra dugu, hain zuzen ere guztiek dutelako harrera duina eta diskriminaziorik gabea izateko. Eta horretarako ere erramintak behar ditugu. Horretarako ekarri ditu Euskal Herria Bilduk ona gaur hainbat eta hainbat proposamen. Ambiziodunak, egingarriak, errealistak, gainditu nahi dugun, baina momentuz dugun marko honetan kokatuak, neurri zehatzak eta akordio politiko zabalagotarako bidea eman dezaketen proposamenak. Kontuan hartu dugu lehen une honetarako aurrekontuen soberakinetatik erabili daiteken dirua, baina zuhurrak izan gara horretan ere eta ez dugu inondik inoraki kopuru hori ere osorik erabili. Premiazko neurriak gaur bertan adostu genitzakeenak eta premiazko neurriak gaur bertan adosteko bidean jar behar genituzkeenak, itxarrotea berriro esaten dut aukera bat ez delako. Eta uste dugu hau hasera bat besterik ez dela. Eta herri honen inteligentzia guztia beharrezkoa izango dela ditugun erronkei aurre egiteko. Para abordar sin demora la deliberación sobre esta y otras medidas estructurales, proponemos la constitución de un foro estratégico y lo planteamos como un órgano consultivo de participación política, social, de conocimiento empresarial, amplio, flexible, variable, un ámbito de debate para la reflexión sobre la estrategia general. Se buscaría
La responsabilidad compartida, la visión de conjunto, unibertsitateak, zentro teknologikoak, empresarioen ordezkaritza, langileena sindikatuen bidez, ekonomia soziala, ekonomia alternatiboa, hirugarren sektorea, alderdi politikoak eta unean, une bakoitzean ekarpenak egin ditzakeen edozein eragileri zabalik legokena. Aurdura partekatuak, erantzun kizun partekatuak eta soluzio partekatuak ekarriko dituztelako guztiona den herri honetara. Eta horrek, gobernantza eredu partekatu bat dakar, denontzako zailagoa dena, denontzako. Baina sinetsita nago, emankorragoa dela. Eta sinetsita nago, 21. mendearen lehenengo laurdenera iristen ari garen honetan, aldatu beharra dagoela politika egiteko moduak. Oso esanguratuzua iruditu zait adibidez, Europako funtsekin gertatutakoa, eta zer horri ere aipatu nizun, joan dan egunean lehendakari jauna. Ez dugu herri bezala defendatzen jakin Europako funtsek une honetan duten garrantzia. Dokumentu bat egin zenuten, itzaurre interesgarri bat zuena, abia puntu interesgarri bat zuena, saiatu ginen proiektuak bateratzen, zerrenda oinarri batean adostuz eta zerrenda hori oinarri hartuta adostasun batera iristen, baina etzen posible izan. Eta orain, ba ez dakigu gauza hundirik, gure menpekotasuna agerian agertzen da, egun batean bai, bestean ere bai, baina orain ordaintzen ari gara herri bezala egiten jakin ez genuena. Nik erabat sinesten dut herri honetan, bai lehen eta bai orain, eta baita etorkizunari begira ere. Itxaropen osoa daukat duela 10 egun korrika dabilen herri honetan. Ezin diegu utxik egin ondaino ekarri gaituzten eta lekukoa eman diguten herri honetako emakume eta gizonei. Herri hau ondaino ekarri duten guztiei. Duela aste bete, hementxe bertan, esan nuena errapikatzera noa, eta esan nuena Izpea Otaegi Errenteriako alkatearen hitzak zirela ondaino ekarritakoak. Itxaropena ez dela itxarotea, eraiki egin behar dela. Zer gertatzean nahi dugun elkarrekin pentsatuz eta ekinez eraiki behar dugula. Eta ez daukagula denborarik, aritzen hasi behar dugula, elkarrekin aritzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Iriarte Anderea.